Eta sapua bere txarra da? Sapua txistu botan alazan da. Bai. Sapua txistu botan da, bala. Bai. Zertu ezkero. Sapuak deko efektuen horrek garizek, lehen izan duna garizek txalaiken, musturrien urten da, zerek urten, da eskei, zer baten, hanketatik eskei, da ipini txalean emenda uzata, txalean aurren eskei ipini, da antxe zikitu hor da entzeukin, da txalai berri bat danak, musturroko zer danak hori. Orduan, sapua emini eskeite? Bai, txalak emenda uztak hortan, bai. Hori emini eskeite. Bai. Da, neuke erun da nagoa mixin, urkiolara, Marcelo Bizkarrai, da, erun ontsa zen ezako behin hori zelan da gero. Da, gero danak huen, dezosten torzen zikusten ze efektu da, irulo bidar erun ontsa zaku hori behar. Bai. Gabetan, egiten gabien ez harriten, egulen torri ez egin, da, kaminoen saltoka, zaka, zaku eta baino, arrako da, sartu txogopotu aldan dero da, hanketan delo dut zin, zer bat hori binte zitu da, hilarte bere zintezi, zatu zen koite hauek, da, haren zera zatu zen, garizek entzero zen. Orduan, behien edo txalan gaixotasune? Guzturreko horrek berrugaz, garizek, bai. Asko ukin, hori neuk ikusku da. Da, eukin, erun notzanen danak entetan, da gero abizen ustani bako bari.